Kaixo txorienetarrak, ongi etorri gurera, Biteli. Iturrieta. Eguerdion. Bueno, gaur benetako haragia. Atzo haragi veganoa izan genuen txorienen, eta gaur benetako haragia. Hori bai, ez da zuek uste zenutena, ez da nire lankideak uste zuena. Nik esan dut, baina hau gidoian dauna da. Azkenean, idi bustana ekarri dozu. Ez da bustana. Ez, hemen egia da, a ber, ez duenak inoiz ikusi izatza bustana behiana ero, esango luke dala. Eta nik, hola, urrinetik behiratuta lehengo itxuran bai. Harakin bat eror badao, ero norbait etxean ohitura dukana bustana ero izatza jatera, nabaritzen da gero ez dela berdina. Osobukoa ekarri zioet, eta ez da edozein animalina, ikusten da tamainu ona dana. Ez da ez behian, ez egazti batena, eta oraingoan ostruka osobukoa. Hau, eta hau izango dira gaurko bi osagai nagusiak, hau garuma da, garuma inguruan gero hitz egingo dugu. Eta egingo duguna da hori, osobukoa saltzan prestatuko dugu, osobukoa prestatzen da moduan, eta gero eramango ditu barren gorre batzuk labean erreta holan baratxuri erara ero. Nola egingo duguna? Oin kontako dizut. Osobuko bat alakatzez eta piperbeltzez ondu eta gorritu ingo ditu lapiko batean. Lapiko horretara kipula eta zenera txiki mostuta bota, erregosten utzi, tomate bat galdarreztatu, zuritu, hasiak kendu, hau ere txikitu eta lapikora, eta ardo zuriarekin bustiko du eta hau murriztean saldarekin estali eta egiten utziko. Bestaldetik, barren gorri enborrak kendu eta salteatu ingo ditu txapelak baratxuri atal batekin. Enborrak txikitu, hauek ere salteatu ingo ditu beste baratxuri atal batekin, eta bete ingo ditugu txapela betegarri honekin, eta laberatu ingo ditu 200 gradutara 20 minutuz. Ateratzean, perrexile bota gainetik, eta zerbitzatu osobukoarekin lagunduta. Orduan bai, osobukoa ekarri zu, txankarra, hemengo badakizu osobukoa dela txankarra, zankarroia, baina ezur eta guzti, eta, ostruka ekarri dut, zerbait ezberdina ekartzeatik, aukera zegoen, hau, arategitan da ez dakit aurkituko zuen, ni neu behintzat, internet bidez eskatu dut, eta etxera bidaldu didate, eta hoxe, ingo duana da, esan dakoa, gatza piperbeltza, hemen lapiko bat, zu bizian jarri, eta hemen korritu ingo ditu, eta gixau bat izango esan modu berdinean, hemen aldatuko da, gixau batean ardo gorriero erabilikoena, hemen zuria, adan beharagia, oso behian ematen du, ez da, egazti batena... Horregatxik galdetu dut, gainera, gero, interneten egon hasi irakurtzen, eta ostrukan aragisa antza da, oso antzerakoa, saporien edo, leuna da, aragitxuri batena. Esaten da, oiaskua, edo igual gure lumagorri xena gehiago, ez, apurtxo bat, saporetxo bat gogorraua dala, horren oroitzapena aljatzula etorri. Baina horren, ikusitxa hain gorrixa dala, ez dakit, harritzen dozta. Hor, ostrukan inguramen izartu naiz, eta badode datu berezi batzuk, bere burmuina da, bere begiaren tamainokoa. Bitako bat. Ero oso begia handia dauzka, nahiko handiak izaten dira, baina, edo oso burmuina txikia. Oso burmuin txikia dauka. Eta paparra ez da erabiltzen, paparra, ez daukala, erabiltzen dira iztarrak eta iztarren aldea dela, Animalixak paparrak handixak, okbi dauela zeba da animalitzak. Baina antza paparra ez daukala, haragi oso gutxi omen daukala hor. Bitxia, takit, zerbait izango da. Kontu da gaur ostruka eta esan dakoa, aukera badagoela etxea, izoztuta bidaltzen dute eta, sapore aldetik eta ikusiko du zen mozkoa. Ikusiko guentxe bertan. Eta, gero, bitxia bebai dana da atala, aragixan atala, osobukoa, hemen igual ez da hain ohikua, Italian bada, eta italieraz nahi dago esan utxunedun aragia. Hau da, bazkenean ezurrak daukalako utxunia. Eta hori, Italian oso ohikoa da, berez Milan eskualde hor partien, eta hemen, zigorrek ez da, txankarra. Eta osobukoa berez, era tradizionalin ditzen da, olako gixatu baten, guk txerri masaiak edo beste aragiren bat olan gixatua jango gauen bezala. Eta, ez dakit kuriosu olan testuria. Ia zelakoa da, azkenean, da aragia tal bat oso gogorra, honek bide dauko sinatzea ordu luzez, eta kolageno pila bat dauka holan ezurra lotuta. Berez, egisa da, kosinatzen dozunean holan ordutan, hor, gero, aragisa segitxuan desegin itxen da, eta omen da oso xamurra. Berez, gainera, esaten daue, ezaugarri horren gatxik, danez atagi bat holan gogorra, eta ez danez holan besta oso ohikua merkia dela. Egia da, arategien eskatzen baduzue lortzen dizuez, azkenean da, txankarren atala ezurrarekin, eta hor, xamurra izan barra, esaten dute, nik egia esan behin jandut bakarrik,
nola, txerri masaiak, ezurrarekin, ero txal masaiak, ezurrarekin, txerria nanik gaztatu jote, ezurra talarekin badira, oraindik samurragoa direla, gabe badiz, hori saltzen dute, hemen ez dauko horren beste goitura, baina saltzen dute ezurraren atalarekin, eta kozinatzen da ezurraren atalarekin, eta samurragoa omen direla horrela, ezurrarekin kozinatuta txerri masaia betiko erara, normalean guk hemen ezur gabe jaten dituguna baina. Bueno, darakin gertatzen dabe bai, ez? Oiazku gixatu hain biosunean, aukitzen bozu honek izterrak ezurrak entzen dutziela, azkenean xamurrak badie, baina ezurrakin badie gixatu baten, beti mango dio. Askoz begiz, suabi haua. Argi dau. Bai, argi dau, ero? Hemen ostruka probatzen, gero zigorrek ez da gainera, etorri nazenean nuen goixian, ez dakit esan leiken. Zer? Edo sorpresa antxorien etorrentzako. Zebra ekarri bizula be bai. Bai. Hombre, eskari eitean, pare web horri holan, aragi esotikoak eta saltzen dituztenak, eta noizean behin, hemen, gauza berria probatzea gustatzen zaigulako, eta zertaz hitzein izateko ere, aukera zegoenan zebra xerrak erosteko, eta oin, ez dakit, agian aurkitu dut rezeta bat, zebrana, horrelako laranja kuskus batekin, kozinatzen da azkenean, nola da, kuskusa salda erabili berrean, laranja zukua. Eta gero horrekin, salteatuta, eta zerbait ateako du, eta probatuko du zebra. Aspatuko. Bai. Gainera, erresta honetako abantail bat, aurretik aldozula prestatu, ez? Segisa da, denbora bie dauela eta pazientzia biozula hor egoteko, baina aukeria dauela lapiko askarrian behitzeko, ez da, zigor? Bai. Eta gero, behin prestatzen dozula, saltzian dauela eta, olako taperretan eta gorde, eta hurrengo egunean edo, eta hori, barrura. Patri, eta mundu guztiak, nik uste badakina, ero jendeak olan kozinatuena, aragi kontua, berdin da, bustana, masaiak eta olako danak, egun batetik bestera goxoa daude. Osea, behar dute, egun bat, oskailuan egotea, eta horre dana saltza guztiak eta batzea eta eskertzen dute. Orduan, esan duena, Patrik, bespera nina alduzue, eta egunean bertan, lagunekin, ero zerbait hartzen egon, ero dagoako. Eta gainera, olako saltzak saltza dituzuenean, oskailuan eta, igertzen da, ze osten dienian kolageno pila badaukienez, gero horrek saltzia ebe bai, itxendagu batu zigorrek esan daben bezala, eta gero taperretan holan geratzen den saltza, egoten da lodixa, gelatina modukua da, ez? Gelatina bat pila. Bai, sortzen da, olako saltza bat lodixa da oso nabana. Bai. Beraz, kolageno pila badauka, eta holan bukatziarren bere propietate nutrizionalekin eta dauzka omega 3, 6 eta 9, Ostrukaren aragiak. Ostrukaren aragixak. Bai. Eta hori gantzak diela azkenean. Eta gero vitaminen aldetik B2 eta B12 vitamin. Beraz, nutrizionalki interesgarrixa, goxua ontsa ikusiko, eta originala, ziur, hau itxen bozue, lagunen artean. Da esango zuen mundu osoak, ziur. Ze, bustana jarri osue, izatza da, ez. Ostruka oso bukoa dela esaten bozue, betxu. Pillo, hori beste hausat irakurrena da, indio jarra eta oiaskua baino koipe gutxia omen daukala. Ostrukak? Ostrukaren aragi. Bai, gantza aldetik eta koipe gutxia dauzkala. Baliteke jatorri afrikarreko hegaztionek, igual ohikoa izango dela Euskal Herriko baserritxetan ikustia, hemendik aurrera. Ikusten die, gukan Durangaldean, 2, 3 ostruka eta lemuak beste 2 kontrolauta dauzkat. Lemuak, emuak. Lemua familikoak izango. Horrek, satarra die? Nik basondo nik usitxa dauzkat, olakuak? Ostruka ez pentsa askoz politxo gala, Bitu, guztetako... Hortik ekarri zinuen arrautzan, ostrukan arrautza, ez? Ez, hori zarautzetik, baina, bitu... Berez badauz Euskal Herrixan ostruka paretxo bat. Eta gero hiltzen direnean oso apreziatu da dira, ez da, suposan dut, bere betileak pintzelak eiteko. Oso onak die. Betileak antza, honek hileak erabiltzeko brotxa moduan, oso preziatu da. Makiajerako da. Guztokit, margotzeko artelan bat. Bakotzak nik sekulan eizen makillatu, gehiago lehenengo ju naiz margotzera kuadro bat, ez du dala inoiz ere margotu, baina gaur, gauza originalekin gabizemen txorienen, eta alde batetik ostrukan aragisa ekarri dugu, eta beste batetik garuma. Garum saltza. Patrik usain du, eta gira da, hasieran usaina ez dala oso atsegina.
Ez, baina... Bai, da gehiago, da, arrain saltza bat, azkenean. Bueno, Aintzinakoa- ura botatzen duena, antxoak eta botatzen duten ura. Eta bada, holan, potentia da, esan dezagun potentia. Ez oso atsegina. Ez oso atsegina. Bada, hemen txorinera noizbaitxekarri izan dugun arrain saltza, supermerkatu asiatikoetan eta erosten dana, eta dauka horren usain berdina. Hau da, barkatuko ez Arrain ustela. Baina arrain ustelan usaina. Nik lehenengo aldiz garuma irakurri nauen, ze badau mungian jatetxe bat bakea izenekoa, eta bertara noia lagunekin ekainak 15 daukau maixa hartuta, eta bertan nolan menua daukiolako dastaketa menu bat eta bertan irakurri nauen, bakitzuen txe Michelin izarretako eta jatetxe daukien honek izenak laburrak. Bai. Garia, garuma eta antxoa. Orduan hau izango zen, ostruka, barringorriak eta garuma. Hori da. Eta garuma bertan irakurri nauen, eta hor hasi nintzen, interneten begira eta segisa esan, enauen inoiz behentzun. Eta hortik aste batera edo, zigorrek, bitu garuma eraman biot txorienera, eta kosina guko horrekin danek esan daben, justo hori. Bi asteko gauzien, bi erreferentzia. Beraz, garuma ekarri dugu, eta zer da garuma, zigor? Bueno, nik, gu, egondik ginen, nun izan ginen, Alberto eta biok izan ginen, horreketarin, maiz horren uste dut, ez? Alberto izan ginen lan, ikusten, konserbera eta nola iten zituen antzoa, eta erakutsi ziguten produktua eta nola, eta iten zuten, hau da. Antxoa horre izaten jo salsoian, ez da izen badenbora, eta botatzen duten ura, eta hori jasotzen da, eta, gero, aukere etxean, itxeko ere, omen dago, eta baina, bai, da, horreko hartzidura bat... Da gozagarri bat, ez? Da errezada bat, ahanzturan egondala, erromatar garaitik, eta itxen da erraien hartzidurakin. Eta da gozagarri bat, edo, da, plateran zaporia altxatzeko. Sojan saltzan da, ez? Azken funtzio pixa, oso gazia omen da. Da, porratu duelako, eta ja erabili dut, baita kuadriakoak, zu porratu baino leheno, kuadriak porratu den, base. Oso. Horatik eman dizulen probatzera. Ondo pentsatagaz, karo, nik botilla zabaldu dut, usaina zan, esan dut zuegu, arrain ustelana, hori, ezberdina, baina ez da, probaizu apurtxo bat, eta hartu dut koiaratxo bat, eta proba dut, eta ez da guain txarra, egisa da gero, hauan behintzat, ez dala hain desatxe gina. Eta egisa da, platerian botatzen bozu, azkenean ingo dauela altzatu. Italiarrek, asko erabiltzen dago adibidez, antxoan pasta, gero olako platera baten zaporia altzatzeko, ez? Edo, ikutu gazi hori emoteko. Eta kasunetan, garuma erabiliko da. Asian beti izan da, zigorrak esan dauen bezala, soja saltxa, ez holan erreferentzia bezala, eta Euskal Herrixan, Mendebaldian, esan dezagun, ez? Edo Europa mailan, garuma izan da. Eta errekuperatu zauen errezetia 2014an. Berez, 2014 urtera arte egonda errezetia apurtxo bat, holan, desagertuta edo. Eta hori, eta gaur egun erabiltzen da, baina gehiago izaten die goi mailako jatetxeak. Aukera badao, hemen, gaina Euskal Herrian bertan, eta nik ja ikusi izan dut olako delikatezen, olako produktua dauzkaten denda pare baten ero ikusi izan dut. Ordan aukera badao, eta oso gutxikin zapore asko ematen du. Gatza hemen ikusi duzu, barazki pixka bota diet, ze beti erabiltzen duela zerbait, soja saltzero ere baili behar badu gero, zerbait gazia, gero txirla batzuk, berdin zait. Kontutan ibilik, gero horrek gatza emango diola. Orduan, justuan bota diot. Hemen pixka bota diot, eta gero, probatuko du, erzen moduz dago. Tomate bat, galdarrezatu ingo dut hemen, hor ura izotzakin daukat, eta ingo duena tomate honi azalak endu, galdarrezatu ondoren, eta gero asiak ere kendu ingo izkiogu, eta txiki moztuta, hemen jungo da, eta arregosten. Espaduzu, tomaterik espaukazu, tomate saltza bat etxean baldin baukazu, tomate saltza bota, eta listo, ez dugu hemen, berdin. Bai, eta, pentsatzen zen edo uste bat zauen, nun garuma, kosinatzen zen hemen Euskal Herrian mintzat, atunakin, berdelakin eta itxasugiakin peninsula egoaldian. Berez, zan errezeta bat erabiltzen zana. Ezagutzen zan. Bai. Erabili izan da. Ointxe ikusi kauze, asko esango daue, hau, arrainakin itxen da, eta gero, ostrukakin nazi biozu, zelako nahazte borrastia, ez? Baina ez dauka zer ikusitik, lehen esan dut zueten bezala, itaberrek antxoa pastara biltzen daue, igual, boloñesa baterako, edo, saltza
haragixen saltzarako. Bai. Eta horrek, ez da... A ber, hau izango zen, antzina, Patri, ez dakit, gaur egungo, honek, haragi pastillan zerbait, ez? Osa, zaporea, janariari zaporea altzatzeko zan zerbait, hori da, indartzeko. Orduan, bueno, esan dugu, ez diote, arrozesne bati agian ez dio botako, arrozesne utzi dezagun dago moduan ja neko oso goxua daola, baina, olako saltza kontuei eta beldurra. Beldurra, neurria. Bueno, beldur bat aukibida da, eta etxian prestatzekoa. Ze horrek, utzi bihotzun kiratxa, ez da normala be izango, ez? Horretako biozu, hori, txoko bat ondo prestatuta, ze hilabetietan auki biozu, arrainen horrek erraiak eta gordetzen, orduan, bueno, usaina ez da oso atsegina. Patre, beti esaten da, daude gauza batzuk etxian, zetan, ostorea eta etxian egin hasiko gara. Horren besteko lana, saltzen dute orduan. Horretako profesionalak badauz, hori da. Non saltzen daubien olako gauza prestatuak. Eta gainera, gaur egun askoz bezaiago izango zen, ze hori, aukitzen bozu txoko bat, edo baserri bat, edo, bueno, aukitzen bozu zeo-zeolan haundixa, igual kiratza, aldozu leku batetik bestera mugitxu. Baina gaur egun gehiago izaten die etxietan eta sukalde amerikarrak. Ja, baina Amerikarra deitzen den zaionean, Patri, zeini deitzen zen. Nik Amerikarra deitzen dut, parkatu, Horrelako uarte bat sukalde erdian dagoen nahi. Ez da hori, ez da, ez? Da, irekia dana egongelarekin batero dagoen, ez? Hori da, berez, da irekisa, egongela eta sukaldia batera. Hori pentsatzen da, Amerikarra deitzen dela, ze Nueva Yorken apartamentuak eta oso txikisak izaten ziren, eta, beraz, lekua aprobetxatzeko eta itzen zabien dana batera. Gero Amerikak oso handixa die, eta sukalde Amerikarra bakarrik Nueva Yorken eta olako hiri handixetan ematen da, ez? Ze gero badauz olako etxetzar batzuk. Eta horrek uartea eta dana daukatela. Ni hau uarteana oso gauza polita da, baina etxean behar duzu sukalde bat erraldoia. Bai, behar duzu sukalde bat handixa, edo gero, uartietan eta badaude bai, bi modu. Ze gehiago erromantiko aldera joan da, ez beti izan da uartea, edo sukaldia behintzat, erdixan aukitzia. Eta gero aldamenetan, oskailua, eta hori, kosinatzeko eta holan biosun lekua. Baina hori ez da inpraktikoa, ze gero biosu kanpaia bai potentia izatia, justo hori erdixan, orduan ointxe jendiak itxen dauena da sukalde amerikarra daukienak, da, egongela da sukaldia batera bai, baina uartia erdikua izaten da gehiago olako mai luze bat, jarteko da bertan bazkaltzeko, edo barazkixak eta mosteko, eta gero sukaldia, hau da, sua, aukitzen dago gehiago, beti auki dugun bozula, paretan kontra. Baina ala ere, kontutan izan da, egongelarekin eta bat doala, horre ere, estraktoria, zurgailua, potentea berdozu, ez? Potentia izan bida, bai. Zebestela, zu, pelota partio ikusten nahi izan bitartean Euskal Telebistan. Normalian, paretakoak askoz be potentia hauak izaten dira. Uartietakoak, baino. Eta holaxe niri egisa da kontzeptua asko gustatzen jatela, ez etxixikixetan, haundixetan bebai, gustatzen gat kontzeptua bera holandalako, ez? Egongela eta sukaldia bat izatea. Niramak adibidez holandauka, eta pentsatzen gat oso erosua, ze guretako etxien beti izan da sukaldia erdigunia edo bertan esertzekoa. Guk etxean nire gurasua batera bizizienien da danok, familixan, sukaldia etzan etxeko parterik haundixena, baina bertan elkartzeko itxura aukitzen ginen. Ze bertan egoten zan, gero amama etorten zan da kafia hartzen da, beti esaten zan hori, elkartzeko lekua. Eta ointxe, etxe batzutan izaten da, sukaldia gaur egun, etxe, leku txikixena, jendia ez da hainbeste hori elkartzen baizik eta egon gelan, eta orduan guztau jasen iramak batera jarri bitxu, beraz elkartzen gara hor, baina gero egon gelan dauen jendiak ime bai, gustatzen gat ambientiagatik. Eta telebista ikusten zauden bitartean azala hori usaia izatea, hori nahi dut esan zemozko esperientzia da, ero... Bueno, egisa da, zuk esan duzu moduan, kanpai potente bat bila duzu, baina hori kontuen aukibida. Gero, badauz beste, holan, erdi puntuan dauzen gauza batzu da, asko gustatzen gaten hau bai, eta da honek kristalerak eta aukitzen dituztenak. Bai. Hau da, zuk nahi dozunean zehose zabalik aukitzia, kristalera hori, zabaldu. Gurosula, hori usainak eta ibiltzia edo pribatasuna purtxo bat, hori aldozu gero itxi. Hori gero garbitzeko horrek kristalak ez dakit nolakoek izango dien. Baina hori pentsatzen gatolan estrategia bat politxa. Guk holan daukagu, gu daukaguna bikotea nahi zuen, zuk esaten duzuna. Zukaldia eta zala batera, eta nik esan nian, nik asko kozinatzen dut, Eta ero kontutan izan, horretako estraktore
potentia bat beharko dula, eta horrek potentia da zaratatareko. Orduan, telebista ikusten zaudenean, zaraten zungo da. Orduan, esan genuen, bueno, ingen duen, sukaldeko atea ireki zabalagoa, handiagoa da, eta da, horako mugitzen dan ateo egitekoak, kristal bada. Eta orduan, emototzula argitasuna, baina erosotasuna da, bai. Bueno, oso bukoa barrura, irin pixka bat hemen, gero, olioa eta zurgatzeko, eta gero gorputza emateko gure saltzari, hau mugituko du, ardoz, txuri, txorrota bat, saldarekin busti, eta, bueno, barrengorrik jongo naiz, labea 200 gradutan jarrita dukaia, dagoeneko berotzen, bakizue, beti, labean zerbait egin behar badugu, lehenago berotu, eta orduan, hau, zurgatu du, ardo, txorrota da bat, eta gero garuna botako diot, Eta garuna, azken momentuan botako zuen. Bai, gero botako diot, ja hemen behin salda bota dio denen, garuna botako dut, eta horre txorrota bat, hasieran, bueno, gauza berriekin beti esaten duguna, hau espezie bat izango basa moduan. Hasieran, neurrian, txorrost. Gero ikusten dugula, gatza behar duela, gatza bota beharrean, beste txorrost, beste txorrota botako diot, eta horrekin jungara jolasten. Oin esan dako, haingo ditu dana da, hauei, enborra holan kendu, barrengorria garbitzeko, lehen jentiako itxura zeukan gopor bat jarri urarekin eta han sartzeko eta hori. Barrengorria txarra daukana, bako zer dauka, txupatu egiten duela ura asko. Orduan beti, txorrotaren azpian jarri, urarekin pixka atolan garbitu, lurra izaten badute, eta gero lehortu ondo. Nik truko bat ikusi nauen, sukaldeko paperakin, edo traputxo batekin, hori uretan busti, eta horrekin garbitxu. Hau da, ez barrengorri dana busti. Ni horren beste, txorrotan azpian da, jartzen da, ez zein lana, lehen oitxura zegoen, hartu eta gopor batean, eta garbitxu uretan ez utzian bertan, baina zurgatu egiten duelako. Eta hau egingo dituguna oin, salteatuko, ritu bat emango die, 5 minutukoa, baratxuri atal oso batekin zapori emateko, sartai batean, eta gero labean bukatuko ditugu betegarri honekin ingo duan betegarri bat, kipula botal diogu hemen izan esker pixka luzatzeko, baina baratxuriarekin da persiakin nahikoa dauka. Gainera, berrengorri betiak, bada gauza bat. Aldosuna, bete, edozein osagaiekin, saldozu irugiarrakin bete, barazkisekin, olako otarrenxka batzukin, da gauzat beti ondo geratzen dana, errautzakin, gaztakin. Nik, holan, bere hortan ez dut inoiz probau? Bakarrik euren, bustanak edo ze izango ziren honek. Bai, enborrak. Enborrak? Bai. Horrekin ez da probau da, bitxu. Bai. Hoxuak egon bidea. Zein, ez ezkio, barrengorriak mundu guzti gustatzen ezkio. Baitxu, lagungunean zauztan lagun batek, berak detektau daola, nola barrengorrixek pusten dotzien pila bat. Ze, normalian, zehozezuk identifikatzen dozun, ezin dozu, ez da hain erresa, identifikatzea zehozer pustu itxen dotzula. Ze normalian gu, jate itxugu platerak eta, osagai pila batekin, ez? Orduan zuk ezin dozu esan, barrengorrixek, txarto itxen doztie tripara, edo justo piper berdia da, edo asaloria da. Ze normalian, errezeta horrek jate itxuzu beste osagai askokin, ez? Tipulakin, arrautzakin, ez dakizak. Eta lehenko gurean esan zauela, justo barrengorri batzu jantzitxula, holan berakatzakin, eta hori bakarrik jantzan, eta ero sentitu zen, era pustuta. Eta orduan, bertan konturatu zen da, igual, hori, berak ezakixela identifikatzen da, ointxe konturatura barrengorziak ziela. Zeo, hori. Ez dakit, gauza bat hain harina eta ez dut zura imaginatzen, ez? Ja, baina igual, ez dakit, bera egingo dio... Bai, berai pertsonalki itxoza. Ez dakit, nahi duzan pustuta izateko hor artxidura bat, zerbait izango bero. Ez dakit, bueno, hori bak izateko, ez? Gu esaten duna, profesional batek gara jun, segero, hemen esatea, topera, hola nahi du. Bost, ero, 6. Bost esaten duguna, bost da, zan iazten da, boost. Bust esaten da. Bitu, hemen falta jatu. Hori da, badukate aukera, bederatzia baino, topera oraindik pixkat puntu bat gehiago, eta hemen ingo dituena, esan dakoa, gorritu ingo ditu. Bakarrik, hori, 5 minutuz bitartean, hauek txikitzen nahi naiz, eta hemen, salda bota diot, eta... Garumaren momentua. Elizir txorrota. Botatza, txikero esaten dago, espezia moruan da, gutxinaka, botatza zu, Nire gutxinaka, bakizu, neo zuzkalduena, beti ez? Zenba jateko eta zenba, bota beldur gabe, bota asko. Da nun erosezu garuma? Bada, hemen getanin dago, olako arrain konserva denda bat, eta berai esaltzen dute. Eta, aukezu,
Berez baketzu, ostrukana, garuma, badukotzu osagai batzu. Bai, gaur egi esan... Probatzeko. Gauza, hori da, bueno, guk oneritzia eman ondoren, Patri. Bai. Hori, aurrena... Bueno, zu kuadriakoa esan duzu badukazula. Bai, kuadriakoa, nire kuadriakoa dira ni bezalakoa. Oso basurdea dira eta... Eta dana gustatzen daki. Arrek-harriak ere jaten dituzte. Ja, nik hori bai, ez da referentzia ona dira nire kuadriakoa. Nik beti esaten duten, ere, bai, esan. Honek, Patri, 20 minutu ordu erditxo bat ero behar du, irakiten hemen, Xamorra nahi du, orduan, otzingo du. Osondo, ez nik beti esatu dutela, nesen errana, bitxu, zu, berak, gomendatzen badotzu leku bat, zu kasu ipez. Zetana gustaten jako, ez? Esan gauzak dien moduan. Ontxe, esaten botzu. Honez, Juan? Hori, ez jaten bape gustau, edo hor bertan janarixa txarra zauen, ez haitxe sekula zure bizitzan joan, zehazen nolako izango da. Deni seriez bazaio Tokioa gustatzen, hori da, zehosegatik izango da. Ba, ni bere kuadriak honez, ni bera bezalakoa. Ni, ez da inun dagoen tokin bat, esaten dela, gaizki eman digutero, ez? Bat, bi, hiru, daude asko jota, eta batzutan egon naiz. Baina, bestela, ni, guzua, jateko moduan, zerbait gaizki jotea, eta ni berdina. Nik esaten badu toki batera, horre nuen ondo jan, ez zaitzen deso, Juan. Bueno, hartuko kontuan horrek, zigorrek emote dozkunean horra gomendioak. Hori da. Bueno, hau gorritzen, oi atarako ditut, olako labeko erretilua daukat hemen. Oso ondo, eta honek gordinik, ez, holan? Ez, salteatu ingo ditut, bai. Hor berdinen salteatuko ditut, beste baratxuri atal batekin, eta hauek ere, barruak gero, betegarria jarringo diote barruan, baina izango hori, baratxuri ikutuarekin, izango da, eta hemen, hori, txikitzeko, holan, pixka zapaldu, eta ero, txiki moztu. Oso ondo, bani, sukaldeetara bueltan, bai. Kontakutu, nire etxe berriko sukaldiak daukala banatuta. Egon gela, gero pasillo luze bat, eta sukaldea. Eta ez da modurik, ze sukaldia bain dela urte bi berritu inzabien da, ez da modurik hori dana batzeko. Eta emosostan, kristoneko pena. Ze, ni hori, etxia bilatzen abienian, nahi nauen hori batera egotia, ez dakit, aman komunian egoteko, zenik sukaldian da denbora asko pasatzen dut, ez dakit, nire familiak egon gelan da datorrenian, da guztetan jaten, hori elkar bana, ez dakit, elkarrekin egotia. Eta onduan zer dauka, komuna ero gela bat? Komuna. Ja, eta sukaldea eta komuna batera ez. Sukaldea eta komuna batera ez topenzetan. Ez dut ikusten nik ez da ere. Ondo, kurioso izango, zara, eza bat, komunian. Betxo, ikusi bezu, sukalde amerikarren kontzeptu hau, bakigu New Yorketik jaixo zala, ez? Danik jarraitzen dut olako kontu bat, sare sozialetan, eta da, tipo bat, kaleti doiana, eta ez dut, zenbat ordaintzen dozu alokairua? Eta ez dut, ez dakit, €1.000, edo $1.000. Eta erakutziko estazu zure etxie? Bai, nola ez da, etorri. Eta, bueno, danetik dago, ez? Dauz, €30.000 alokairuak, eta dauz, €800 danetatik dauz. Eta dauz, batzuk, komuna daukiela oskai onduan. Osa, dana zabalik. Da, kontzeptu bat, bai. Espero duguna, ona ez etortzea inoiz, mesedez. Sukalde amerikarrana bai, baina komunana, ni momentuz nahi xaut ez dut bai. Hombre, egia da. Erosoa da. Bai, komunan zauden bitartean, beti freskagarri bat hartzeko ero gogoa otro bat zaizu, ero jogur batzu jateko. Ez jatu erretzen, ebe. Ero zerbait kosinatzeko, ez? Torri alzaizu, gogoa, baina, bueno, ez da oikoena, ez? Ez da oikoena. Ostra, horrekin harritu dautzen oso, Bueno, hemen beste olio txorta da, sartai berdinen, eta azkenen berdinen ingo duenez, eta hemen, baratxuria txikituta kasu hontan, eta gure enborrak bertan beste 5 minutuz, eta hau jarri jotolan buruz bera, ez? Orduan gero asmoa da, betegarri honekin, betetzen jungo gara, olio txorrota da bat, eta honek, labean beharko ditu, beste 20 minutu ero bukatzea. Tamaino ederrekoak jarri jut, Bai, horrek betetzekoak izaten dira. Plantxan eroitzekoak izaten dira, olakon bat, Eta, bueno, sukalde amerikarrak agerian utzi dau, geroz eta gutxi hau kosinatzen dagula, geroz eta garrantzi gutxi hau dauka sukalde batek, gaur egungo etxe berrixetan, sukaldiak txikisa badie, jendeak ez ditxua inbeste erabiltzen, eta hori da lehengunean lagun batekin berbetan, sukaldiak estresa hori itxen dagoelako jendia. Nik kontrakoa esango nagoen, azkenean sukaldaritza da artizautza bezala, etxean emoten duzu denbora, preixabarik, hori eskulanak bezala. Baina jendean dako ez, lehengunean lagun batekin berbaitzen, berak esaten zaben, ni pentsatzen txikixan nintzenean, heldua
izaten nintzenian, izango zala beste bizitza holak, ez dakit pelikula asko ikusi zauen edo, baina glamurosu haua. Baina gero ez duten zauen, bere eguneroko bizitza zala gozari xain, gozari garbitu, baskari xain, baskari garbitu, afai xain da afari garbitu, da horan egunero, eta horrek pila bat estresatzen zauela. Eta orduan, hori zein da trukua esaten zoztan, sukaldaritzaz gozatzeko. Danik, lehenengo guztu hain bijatzula. Ez, badau jendiak, ez dagoela gozatzen, naiz eta denbora auki, naiz eta prisa, naiz eta osagai danak auki, naiz eta sukalde haundi bat auki, dana prestauta, holan be, ez dagoela gozatzen, ez jago gustatzen orduan. Sekreturik, ez dakizu, edo zuk sekretu bat holan gomendauko zinuke? Azteko da gero, zuk hor prestatzen duzuna, zu janingo duzu. Ez, orduan, horrek gozo egiten mauzu eta gogoekin niretzako jatia placer bada. Jatia da, bizitza ondan, kirola eta jatia biak parian daude. Orduan, eta, bata eskuti doaz, bat egiten badu, gero doblia jan aldot. Orduan, biak eskuti doaz. Orduan, jatia, ondo jatia horretako kozinatu inbarra, eta nire dut esan, eta ez dala orduak sartu behar zukaldean. Osa, beti esaten duguna, badaude jentea trukoak hori da, eta egitea, nik 2 egunetarako janari egitea, sartzen zarenean 2 egunetakoa, eta gure etxean berdin zaigula, aste berdinean 2 egunetan dilista jatea, ero aste berdinean 2 aldiz lehatza arrautzu estatua jatea, lehatza handi bat erosi dudalako, eta dana egin dudalako. Ez dago inungo arazoik. Pentsaulen gure amamek zenbat aldiz jaten zen babarrunak edo porru patatak, aztean 4, 5, 6 edo egunero hilabete baten. Beraz, gaur egun daukun kapritxuan. Nik beste gomendio bat emango nauen, eta izango zen, adibidez, bidaiatzen dozun moruan, bidai batera joan baino lehen hau ikertu itxuzu lekuak, eta motibatzen zara, bertako, ez dakit tokixak topatzen da, danun jangoten da, zein goten da, ez dakit zer. Eta sukaldaritzakin, pentsatot, berdina da, gauza berrixak probatzia, txorien ikustia, sukaldaritzako liburuak eta holan aztertzia, interneten eta errezetak ikustia, gordetzia, eta esatea, bitxu, igual betikuak, igual beti egunero itxuen bozu, aztertzen zara, baina gauza berrixak probatzen baitxuzu, bitxu, ziur, hobeto pasoko zula, edo ikasiko zula, nolabait gozatzen naiz, eta sukaldaritza hainbeste ez gustau. Eta errezeta hau probatzen bozu ziur, ostrukakin, garumakin, ziur, errutinatik behintzat atarako zadela. Hori da. Ahosa paiako, zatziaz aparte, hori, eta gauza gaizkatarako dira, zagian, aurrenekoan uste duzu, nik normalean, ez da, osobukoa egiten dudanean beti, txalana ero, behar du ez da izan denbora, hau egin dut, eta ez zait ondo atera. Zein du da ero ikasten, eta batzutan, horre hongo da, frustrazio puntu da, baina hori ere ona pata, ez? Hola ikasten da, ikasten da. Hori da. Hau egiten ari da, gero, gure, txapelak egin dauzkago, betegarria ere badaukago, orduan izango da oin, hemen, holako pixkat jarri, perrexila gainetik botako du, beste olio txorrozada bat, eta labera jungo da 200 gradutara esan dakoa, 20 minutu, eta gero, ja izango da, saltza, etortzen ganeako saltza birrinduta izango dugu, parrengorriak egin da, eta jateko prest. Lagunok, lehen Patrik eta nik esan duguna. Osagai berri bat ekartzen duzunean, ikasi ingo duzue. Nik esan dizuet, ordu erdi behar zuela honek irakiten hemen. Indio jarrarekin eta uste nuen indio jarran osobukoan antzeko izango da, ez. Hau da, behian osobukoa baino gogorraua. Nik uste dut hau zala, igual zarra esan. Eizatu dizut, ez dakit. Ordu bete darama, eta oraindik, esaten dana, ni gustatzen zait pixkat koska egin beharra, eta mamutu beharra, horrela nahi nuen, noski. Oskurriat, esaten dana, gogorra, haragi, trinkoa benetan. Eta horregatik sari txikitsua gaukeratu dituz, zigorrek platera. Sari txikitsua hori da, pintzatzen egin dago modilakoan. Perretxikoak aspertuta zeuden niri txoitiaz, labian, baina, hemen dauzkago. Ondo. Eta hau izango zen, gure ostruka osobukoa barrengorriekin. Orduan, hau, hemen iskinatea, ogia eta dana, alez ekarri dugu ogia, jun mostela zen, niko ogi puseta moztu. Ia da. A ber, burruka asko egin behar dan,
Denbora emondozku, hobixa erosteko. Gatzian da probatu dut, eta hori, eta ez dio gehitu ezer, nahi dut esan, eno esanten bizi aldera, baina garuma nik uste dut nabaritzen dela, Bai. Bai. Biguna dau. Biguntxua dau? Samur da, baina. Enagoen esango estrukadanik. Zuk behiakin holan jaz... Ez dakit, saltzia daukonez eta, enagoen esango lan zehose desberdina dela. Ez? Zuk ostrukan zapoi hartzotzazu? Ez. Nik agolan zerbitzatu eta, esango nuke, txala ero, behian ero dala da. Antzekoa. Hori, Italia aldera, eramaten no saborea pixkat Italia aldera, eta hango postre batekin, nik uste dut hau ondo jongo zara. Adibidez tiramisu bat? Venga. Eta tiramisua izango da, gaurko postria, baina apurra desberdina, zigor. Ze, bueno, normalian bizkotxuakin egiten da, ez? Bizkotxua lan bustitxa, kafetan, batzuk patxarra botatzen dutzie, eta hau izango da kurruskaria biguna baino. Betxo. Eta kurruskaria izateko filorea erabilikot. Beraz, kontako zut errezeta. Venga. Lehengo filo xafla bat zabalduko, brotxa batekin gurina eman, eta gero beste filo xafla bat gainean. Berdina errepikauko geruza batzuk inarte, eta hori ebakingo karratu txikixetan. Erreingo 200 gradutara 10 minutuan, eta bitxartian eingo mascarpone krema gorringoakin, azukriakin eta kafe apurtxo batekin. Filo horia hotz dauenean, kremakin beteko, beste xafla bat gainean jarri, eta kakao hautsakin apainduko. Berez betikoa izango da, baina hori zaporiak eta betikoak, azkenean mascarpone gazta daukau kakao hautsa, daukau kafe apurtxo bat, arrautzabe, baina bueno, apura desberdin. Vale. Bai, egia da, hemen tiramisuak hainbat aldizin ditu, eta berzio ezberdinetan, Patrik esan duena, normalean, bizkotxo luze horiek soletillero ditzen dira lakoekin egiten dira, hemen bizkotxo horiek egin ditugu baita, baina bai egin ditugu baita galletakin, espekulos, horrek galletakin izan dugu. Kanela kremakin. Hori da, gero behai badaude, bestatzuk kafea beharrean badaude berzioak non frutan sukuak eta erabiltzen diren, da, nik hor, gauzatzuekin ez da, honekin berzio pilo badaude, eta nik beti ez dago, horri berdin deitu beharko litzaioke? Italian ez gauzen ez. Bai, azkenien da ideia bat osagai antzekoak, ero, kasu hontan ez? Berdinak, gurina izan ezik, gurina eta filoa izan ezik, betegarrixa eta holan, berdin joango da. Eta hemen ez da kafetan ez da bustiko hau gero. Ez da, berez bestea bustiten da kafean, kafean eramango du, kafean eraman, postreak eramango du, ez? Betxu, proba hau inauen, errezetia irakurri nauen, bakitzu erresta batzukin pasatzen dala. Irakurtze itxuzula, itxura ona daukiela, baina gero praktikan ez dala holan gertatzen. Eta erresta honekin pasau jaten. Eta erresta originalak esaten zauen honek geruzen artean, filo geruzen artean, kafia botateko, hau kafia hautsian, bapatien egiten dana, baina segitxuan eba itxen zan zaporia bezaukan oso mikatza, oso desatxe ginen, naiz eta azukriakin nahasi, eta beraz pentsadot azukria betegarri izan jarriko zatela. Kafia betegarri izan egun. Hore, azukria ez, kafia. Beraz, ingot, kremia beti bezala, izango dela, mascarpone arrautza eta azukra, eta gero kafia erabakiko testuran arabera, jarriko zaun likido eran, hemen ur bero apurtxoa daukat, edo kafia hau zanolan zuzenean. Bitxartian, goiez, filorea bakitzue beti, xafla oso fina diela, eta bata bestiaekin ondo itxasteko, jartzen dugula gurina, kasunetan urtua, gurina edo olixua. Postre badanez, gurina pentsatzen gata askoz be interesantiagoa. Hemen badago, sartzen bazarete zarean ni sartu nahi zor pixkat eta berzio ezberdinak, ez? Tiramisu era ezberdinak gero. Eta aurkitu ditu danak, Tolosako teiakin egindako tiramisu berzio bat aurkitu dut, wonton pastarekin egindakoa bebai. Azkenean denak berdina ero daramatena, izango gozan, mascarponearekin egindako orea, egia da batzutan esne gainekin, bakizu hor badago berzio batzuk eta non faltzua ero esan dezagon ez
hau esaten, karbonarakin esaten duguna, ez? Bai. Karbonara norbaitea jungo zen, tiramisua probatuko zuenan, eta hori ikusiko zuen nolan, hau izango da esne gainak gazta krematxoarekin. Eta berez beraiek egiten dutena da, hori gorringoak eta mascarponea eta ero zuringoak arrotuta bota, ez? Ba, olako bertsioak pila daude, baina danetik, aurkitzen dituzu, danetan. Eta hori, ba, beti jarri behar da, ez? Ero, ni jarriko nuke, tiramisu faltsua ez dakiz zerekin, ero ez dakiz ze tiramisu ezberdintasuna. Berez, Tiramisua faltsua zabiz bueno, deitzen ere... kurruskaria. Kurruskaria jarri. Bai, honek, bai, kurruskaria hori... Faltsua dauka konotazio negatibo bat. Baina faltsua, bueno, baina, a ber, hori, sasi tiramisua, baina ez duzetan izan behar txarrera, izan alda, bueno, ero noberan era, nire edara. Tiramisu kurruskaria nire edara. Zigor, behitu, nik batzuk enditxut, ontxe karratu txikitan moztukot hemen erreteko, baina gauza bat, filorea, gero, espadozue geixau erabili bier, xafla, hain fina edien, nun segitxuan lehortu itxendan da, ja, ez dago ezetako balixo. Orduan, hori, etorten dan bezala, holan, ondo bildu, gero, plastikotan be, bildu, eta hau, oskaiura, da holan, bueno, 3-4 eguneko epien aldozu erabili. Hau, holaxe, listo. Eta hau, holako laukitxotan. Azkenien da, milorri bat izango esan bezala. Orduan, milorri izan geruzak izan leike edo xaflak izan leike olakoak, guk ingo ditugu kasunetan, txikitxo, txiki aldera. Oso, no? Ba, behitu, hau aipatuta, bueno, gastronomiarekin zerikusia daukan kontu batekin gatoz, eta bueno, hau, ni behin baino hiatan aipatu dut hemen, horratara da, hau, Carme Ruskadeia, sukaldari katalana, 70 urte euskanik, karo, bizi guzti ezagutzen da. Ez dago ematen, ondo kontserbatzen da. Bueno, bai, eraman duen lanagatik, bueno, bere garaian izan zen, munduko emakume bakarra, 7 Michelin izan zituena, honek izan zeukan, 3 Michelin izardune... Eta jarraitzen da lanean? Oin semiakin, oin daukate moments daukate bere semiarekin, eta bueno, ni suposatzen dut, pixkat arzak izango, arzak bezala, noizean behin agertuko dan, semia egongo da gehiagoan danan ardurapean, eta horretako, bi izar Michelin, momentzek, gero dauka, Tokion dauka beste bat izar bat daukana, lehen bi izan zituela. Ez da hastien behin joango. Ez, baina, bueno, baina bere Tokion bi izan zituen, bi jatetxe izan zituen, bat itxi zuten. Eta, bueno, horreinik badauka, hau, bi, ointauzka 3 izar guztira, eta hala ere, bueno, hor jarraitzen du, ez? Bueno, bera, hau egin dute honoris causa, doktore izendatu dute, hor Barcelonan, eta bere agurra, itzaldian horre sarrerakoan, esan zuen nola, ikasgeletan umei ero, ez da egit, janan inguruko klase bat ero egon berko zela, aizalduri. 200 gradu, 10 minutu. Ontxe segitxuan, krema ikera. Kontau, segitxu? Ez, nutrizioko ikasgaia sartzea gomendatu zuen, umeak guri, nik esaten duena, ez? Niri biderketan kontua eta hori buruan txikitatik, txertatu ziguten eta hori betirako geratu zaigu. Ez dakit, nutrizio inguruko gutxieneko jakintza batzuk, umei eman beharko litzaizkiela, eta hori, nik uste buruan geratu ezkero, biharko egunean, osasuntxuago ero jateko, bintzat, erramientak ero ematea, ez? Ez dakit, jakitea ikastea, nola irakurri, osagi, ez dakit, produktu baten atzeko lehen gaiak eta, ez? Produktu, bale, pentsatzen errezetak inzabizten. Prestatzen, eta gero, ez dakit, kaja bat hartzeko gaietana. Identifikatzea atzeko osagaietan da zer esan nahi du, ez jentea bakarrik behiratzen du kaloriak eta koipeak. Eta ez da berdina, agian intxaur batzuk eman aldizki dute 3 giharrak besteko koipea eta kaloriak, baina ez dira berdina. Osasuntxoago intxaur batzuk izango dira, 3 giharra baino. Orduan, hori ere pixkat interpretatzen jakitia eta holako gauzak eta sukaldaritzan inguruko gutxineko jakintza batzuk, ero lehen sasoi batean hori familian pasatzen zala batetik bestera eta gaur egun hori lehen esan duguna, jentiak estresatu egiten bada kozinatzen ari dela, horrek esan edo kozinatu ez dutela ingo ezer, eta biharko gunean ez da jumek ikasiko duten zelan. Hau nire atzamarra da, Patri? Kontuan izangot. Beitu, ingotena ontxe da. Koiak botakot holan. Ez dut kafe eranigo, ze hau nagio krematxu dabil geratzen. Eta hola xe botakot.
Eta holan, ingo olako, kafe krema bat. Vale, mascarpone eta kafe krema, deituko dio. Hori da. Vale, oso ondo. Eta gero gainean joango da txokolatia hautxian. Beraz, hau, prest? Zaporia? Bikaina. Bai, eta... Afiak irazten du, bai. Asko. Eta ointxe, itxoin gau. Labetik atara arte gure tiramisu kuruskarian xaflak. Eta muntatzera gatoz. Hemen txeitxu gure xaflak prest. Eta ingo bi pixu. Vale. Orduan, hasiko gara hemen. Holaxe. Muntatzen. Eta hori, bi xafla. Azkenean hona geratu da, Bai, oso goxoa zegoen. Eta nahi izan ezkero aire gehiago sartu, zuringoa, hor banatu duena gorringoa bota dio, ez? Zuringo hori arrotzen duzue baita ere, eta nahastu aldiozu eta honiokoan aizetxoa, baina, bueno, horrela, esan probatu dut, oso goxoa, eta, txura erra, baina holan lagunen artean daiteko, gero kakao pixka gainetik, eta dotorea. Dotore eta gainera, segitxoa itxen dana, segisa da tiramisu batek, bie dagoela bere denboratxua gero bebai pausatzen usteko. Bai. Hau, behitxu, 10 minutuan. Hau, eta hau kremia ikusi dozu, Eze gutxitxo. Holaxe. Hementxe, azkenengo geruza. Labadeika. Eta hementxe Gure modernidadeak. kakao hau txapurtxo bat, edo azukria bebai hola nautxian, edo gure duguna. Berez. Hau, ona. Eta hementxe gure tiramisu kurruskaria. Hala ba. Zuk platera ondisa? Bakoitza be? Ez du inbeste platera zegin du, hementxe. Ba. Hau eskuekin, ez, Patri? Eskuekin hola nogitarteko bat izango basan bezala. Kurruskaria bada. Lua, oso nago. Bueno, gure aste artea bukatzeko modu ezin, hobea, bihar aste azkena txorien hemen, eta zuek ere. Etorri zaitezta. Muxu.